Oain, girua aldaute beste pare bat. Biharamuna. Botila apurtu baten zorrotzaz hankazpia zauritzean esnatu naiz. Maindireak jaso eta plastikozko edalontziak zigarro muturrak topatu ditut. Begiak ireki eta ohe inguruan kale garbitzaileak dabiltzala ohartu naiz. Mangera, makina eta erratzekin, zoriontasun hondarrak eta bihotz puskak, estoldetara bideratu nahian. Garagardo lehorrak arropak zorura itsatsi dizkit. Eguzkiak ez du indarrik kezko kortina hauek zeharkatzeko. Bart gaueko promesak desertu bihurtu dira nire aho zuloan. Etxerakoan ahaztu egingo zitzaidan gauari korapiloa egin eta kontainerrera botatzea. Zaborrontzia betea beraz, atzo gaueko ametsez, egon gela ta lo gela ere, hor jantzi dituzu beltzez, ta deskribatu hautsak ta minak, jada erdi jandako ertzez, iruditu zait neure etxean, egon zarela gaur goizez. Zerebeloa ezin bazaizu, buru hezurrean kabitu, zure ahoak ez badezake, berba erdirik erditu. Nahiz eta goizez hortik kaleko, garbitzaileak aditu, saiatu arren ezin digute, kontzientzirik garbitu. Ta ausartu ez igo gailuan, berriz kalera jeistera, halere dutxa hartuta jantzi, egin behar da ostera. Azpeitiara etorri gero, entzun eta abestera, sinistu bihur litekeela, biharamun bat bezpera. Beraz zer dugu biharamuna, biguna edo gogorra, egin berria dugun ogia, ala atzoko koskorra. Azken batean laster jartzen da, beti puntuan motorra, astebururo, sortu ohi dugu zaborra. Eta, bueno, hau azkena, hitzik gabe hobe. Orain, zutaz baino ezin dezaket idatzi. Gauari gerritik heldu eta dantza egin genuela. Irriak pospoloak zirela eta nastozko erraiak piztu genizkiola elkarri. Horrelakoa bakarrik idatzi ditzaket. Adibidez, honela konta nezake. Plazerari hondartza bat topatu genion. Gorputza gorputzen kontra urratzen diren izkina horretan. Nire olatua zure klitoriaren gainera erortzen ziren, hareak ere dardar egiten zuen, hareak ere hasperen. Eta egia da, desioak badu hondartza bat, ni han izan nintzen. Desioak baditu gazteluak ur ertzean, baditu txalupak kulunkan, badu apar zuria. Desioak badu gau bat, ozeano bat bezalakoa. Edo honela konta nezake bestela. Plazerra itzalez bildu genuen. Etzan ginen oheak izara berdeak zituen. Zure arnas itoak kilkerrak isildu zituen. Pinuetatik zintzili zegoen gaua zuloz betetzen hasi zen. Nik zure zuloa betetzen nuen, eta egia da, desioak badu oihan bat, ni han etzan nintzen. Desioak baditu intsektuak hegaka, baditu sastrakak eta arantzak, badu belar usaina. Desioak badu goiz bat zuhaizpean lo. Edo antzeko tontakeriak konta ditzaket milaka. Baina lagunok, sexuak ez daki lirikaz, ez du metaforen eta irudi ederren beharrik, ez du errimaren beharrik. Aski du izerdiarekin, aski du azalarekin, odolarekin. Beraz, lagunok, utz dezagun poesia, utz dezagun bertsolaritza, larrua jo ezin dugunero. Jakin izan bagendu guk guzti hau aurrez, ez zigula jarriko Xabik lana errez. Bertsoa baita izatez konkretua berez, jakin nahi duguna da jotzen dun ala ez. Rarairararairarai, jotzen dun ala ez. Baina guri ireki horren beste ate, alferreko direla bertso eta arte, jo egin behar dela etzan ta jotake, baina arren itxaron guk bukatu arte. Larai, lararai, lararai, guk bukatu arte. Benetan liluratu gaituzu hitzekin, zertzelada txikiei haizen batetekin, klitoria lotuta horrolatuekin, ta nork ez du surfista izan nahi azpeitin. Rarairararairarai, izan nahi azpeitin. Nostalgikoarena egin du ederki, bazeukan zer oroitu ta noski zer senti, fisikaren legea horixe da beti, zulo bat bete eta beste bat ireki. Larai, lararai, lararai, beste bat ireki.